Euskal Herriko jaiak doneekin lotzen dira, batez ere herriko jaiak. Jai batzuetan euskal dantzak egiten dira, Arretxinagan eta Lekeition esate baterako. Mikel Donea, kristauentzat Elizaren babeslea da eta Jainkoaren gandik aukeratutako herriaren abokatua. Eliza Katolikoak Eliza Unibertsalaren patrokoa eta babeslea dela usten du. 7 goiangeruetako lehena da. Kondaira herrikoiaren arabera, urtebete baino lehen eskondu nahi duten mutilek, historia aurreko arku horren azpitik 3 aldiz igaro beharko dute, harririk kutu gabe. Hala ginez gero, urtebeteren buruan eskonduko da. Edo horixe iragartzen du behintzat kondairak. Kaixo, arratzaldeo, nortu zari ba? Bueno, ni Filipe de Honandia naz, Felipe Andria. Eta mitxastu naz. Eta nungu zari, Markinarra. Eta ni Durangarra, bai, eskondute tornetzen Markinera. Eta ze konexio daukezu zerutxu dantzataldiaz? Guk hasi nintzen zerutxoaz, eta 8 urtegaz, 7 urtegaz. Ziginen 8 neskatxue, 12 neska eta 8 mutik. Eta bueno, hasi zantaldi, eta dia nik itxen eban 110 personaz. Eta gero bertoko dantzak. Hemen dantzak elegantik, Martina. Patrantza desenain, Magaineko, aurrestuek, Kanada hartuzeak, aragidantziek, gero eta egin duen hartza, eta gero txemengo dantzaz, dantza Martinera, txemengoe, dantzi da, bueno, pasau gendun nire pernotuta nahi, urte bixen bai artxigue. Eta txemengo dantzena, 1615 San Miguel Egunien, zeran urtete bela prosesio baten dantzatxe. Gero, esate baterako zemengo dantza importantien dago bala, hori zainini da. Bai. Hori be mejoretan hasi ginen, porque lehenengo... Hasi ginen betxu. Horrediz zarrenak, Horrediz zarrenak. Da gero arrezkeren genuen pizkatu hori, ja honek monjate jozkoen, da honek eitxie be... Bilo bat diru kostabako, Eunda iruruk egin peseta. Poetan, Horozkun honek eitxie. Bat gateko beran historia. Txaleku be... Zoko zuzela namene? Ez dauken eze bez? Gora, kanenik horretik. Hau txezan zarra. Hasentzi Mide behatzi duen da... Oeta... Amairu nibena. Hemen parrokitzatik, urteeteran dantzarixe, prosesio modun Arretxinara. Arretxinan. Eta gero Arretxinan, heldu baino ez zemenera, da Markineko bitxartie, hemen jute zien biribilketa bajoten. Da gero, han heldu baino zara zemenera, eta terora enteren aldatze zan musiki, eta gurutze bi jote zien, bai zemengo eta bai Markineko jote ben, euren artie, eta Markinara ja... Bata beren lekureta. Bata beren lekureta, eta dantzarixe. San Pedro Doneak arrantzale bezala egiten zuen lan. Espainian zehar bere heriotzaren data ekainaren 29an ospatzen da. San Pedro Donea patroitzat duten herrietan zehazki, eta hauetako asko itsasoarekin lotzen dira, zeren eta marinelen eta arrantzaleen kofradiaren patroia da. Itsasontzi bat iristen zenean herrira, kofradiak pertsona bat aukeratzen zuen. Honek, lotutako dirua kutxa baten barruan sartzen zuen, diruarekiko interes falta adierazteko. Pertsona honek ondoren kutxa gainean dantzatzen zuen 8 marinelak kaxarranka aurretik zituela. Momentu baten kaxarrankak kilinkolo egiten du, hau da, San Pedro Donea uretara jaurtitzeko keinua egiten dute arrantza on bat topatzeko. Zein izan luza eta gaur luza behitxezu.
Ni animalu naz, lekitxarrenaz, naizta aiusten jaizan nintzen, 3 urte arte aiusten bizitzen nintzen, da gero lekitxera ez nintzen bizitzen, orduan erditardi hau, lako sentimentoak. Eta, irakasleanaz, hezkuntza bereziko irakasleanaz, eta etorkizunerako, beste karrera bat ikasten hau, hezkuntzako karrera ikasten hau, orduan, hortik mundutik iabidetzen dut. Dantza gehi eitzen di San Pedrotan. Bai, eitzen da goiziak bilinkaria eta gero emakume horrezkoa plazan. Emakume horrezkoa dantza taldeak eitzen da, etorkizuna dantza taldeak eitzen da, dagan eskia da, kasu horretan. Eta bai eitzen dabe aurrekoa eta atzekoa da, eurak eitzen dabe dantzan. Eta gero mutilak ateratzen dira, dantza eitzeko, baina badira 3-4 urte ja mutilak eta neskata ateratzen hasi ginela. De hecho, aurtengo pasan urtean, emakumeak egin urte den mutilak baino, ez? Da horbe ikusten da ez da hola ingo problemarik eta gero ja talde osuak zandangoa eta harinaren egin. Zer gaitxik emakume bat? Dantza taldean gana gara emakumea, 2 mutiloak arte daukauz, eta urte horretan pentsa genuen, baiak aukeri eguan mutil batek lesio batea itxik ezin izan lezein, eta aukeri eguan emakume batek eitzeko, duda barik pentsaren duan, taldean gehienak emakumeak izan da, eta talde gaura emakume bat joan izan da, bat ez aldaketa gara igatalako, eta aukera hona ikusten gendulako emakume batek eitzea. Ingurukok ze pentsa hori? Nik apoio handiz edukiot, bai familien aldetik eta bai herritxaren aldetik. Iramare lengu galako joan izan, ikaratu izan, zeta da galen hori zaiaz. Baina egiz esan herri guztien partetik oso ondo, bai entzuera kritika batzuk. Baina batez benirien ez esan personalmente, irakurria indoraz. Adibidez, emakume bat goizan, baina 8 mutilek eusten dabe, hori ez da aldaketa bat, eta hori. Baina, orokorria niana eta talde osoana berba hona bakarrik etorri dira eta apoio handia hartu. Ze sentidu zen du kaxarrak eitzen? Gabazen eman lorik, aurreko gabazen eman lorik. Oso nervioso nagoan, batez begoixian. Eta lehenengo dantzien ebanean San Pedrokian, nik uste bideuta menira arpeza igarritzen dela, zela nagoan, oso nerviosa. Ja gero behin bigarrena eta hirugarrena eitzeko orduan, tranquiltxu honegoan, eta egiz esan arrotasuna ez, lehenengo bidar lekitxon emakume bat kajara iotia berrezentzako behi historia aldetik bai da aldaketa bat, eta ni izatean personalmente arrotasun bat.